Ekainean egingo ditu 3 urte Euskal Herrian sortutako marka nazioartera begira jarri zela. Hernialden Tolosaldeko Gipuzkoako herri txiki batean jaio zenak mundu mailako zerbait sortzeko anbizioa zuen. Markaren izena ere euskalduna, oso berezkoa eta berezia. Zatzaizkit. Minimalismo abstraktua landuko zuen, Zatzaizkit nazioartera zabaldu ahal izateko ordea, ingelesa behar. Horregatik garatu zuen, Beñat Iraola diseinatzaileak, dena ingelesez. Beñat, arratsaldeon. Arratsaldeon. Dena ingelesez hasi zenuen, eta orain, dena euskaratzea erabaki duzu. Gaur egun, Zatzaizkit euskaraz imaginatzen duzulako, baita detaile txikiena ere, komunikazioa, diseinua, webgunea, sare sozialak, dena euskaraz. Bai, esan dezun bezala 3 urte dia da martxan jarri nula proiektua, eta ni aurretikan kanpoan ibilia nintzen bai, eta zerbait sortzeko asmoa beti izan nuen buruan, eta garai horietan banun helburu bat edo anbizio puntxu bat, eta sortu nahi nuen ura munduko pertsona orok ulertu dezan, da hasiera bat inglesez eman nion, eta guztia inglesez zitenun, izena euskeraz, baina webgunea inglesez, komunikazio inglesez, diseinuak inglesez, eta 3 urte hauetan zehar gauza asko pasa dira. Denbora asko pasa da, 3 urte netzat 10 urte bezala izan dira, eta denborakin pixkanaka konturatu nintzen, nire benetako bezeroa Euskal Herrin zehola, eta nire benetako bezeroak euskaraz hitz egiten zula. Eta pixkat buelta bat ematen hasi nintzen kontzeptu horri nola euskara sortzen diten gauzakin beti gabiltzala, euskara hutsean diten balimaet batzuk ez du ulertuko. Euskara hutsean diten balimaet naiz iritsiko guztien gana. Eta nire bai hasieran bide hortatik jo nintzen, ze denborakin erdera zebai euskara erdera inglesa ibiltzen nun, azken aldian euskara erdera, eta esan nun, hain naiz azken finean euskara gutxi ezten. Beti nahi euskara eta beste bat gehiago behar dut, denak ulertu ezaten. Eta izango dira 6 bat hilabete dola aldaketa bat eman nula, eta esan nula, jungo da, bai diseinuak, bai webgunea, bai komunikazioa, dena euskaraz. Eta euskaraz ez dakinak eta interesatzen zaiona markak, ikasi edo saiatu da ulertzen, esaten duguna, zeguk beste proiektu askokin egiten dugu, ezta? Inglesez jartzen dizkigute gauzak, eta guk saiatzen geha horiek ulertzen. Eta zertik ez gure hizkuntzakin, ezta? Hori da. Gainera gaur egun sare sozialek ere badute oso erraz itzultzeko aukera, ez? Bai. Eta esango nuke geroz eta finagoak direla. Zuek ere impresio hori daukazue? Ikusi barko litzateke. Itzulpena geroz eta txukunagoa dela. Bai, Zatzaizkit jarri ezkero itzultzaileak zer egingo luken. Hori... Nola itzultzen duen probatu duzu Beñat? Egin beharko dugu. Bueno, argituko dugu Zatzaizkit marka ezagutzen ez duenarentzat edo zuzendu, ondo esaten ez badugu, baina modu artisauean egindako kamisetengatik da ezaguna batez ere, naiz eta bestelako lanak ere egiten dituzun. Bai. Ni beti esaten dut diseinu marka bat naizela, gero egia da produktu asko tekstilak diala, ezta? Kamisetak, poltsak, ikusten dena, ez? Hori da, orduan jendeak eta baita nire gertukoak esaten du, honek erropa marka bat dauka. Diseinu marka da, baina, onartzen dut. Eta gehien bat, artisauki, hemen nire tailerra ikusten da, atzean dakat, hernialden nago, herri txiki batean, ni hernialdekoa naiz, bertan bizi naiz eta pixkanaka sortu nun nire tailerra, nire tokia, nire etxea, dana azkenen. Eta kamiseta bakoitza banan egiten da hemen, estampazioa nik serigrafia egiten dut, eta dakat hartuta metodologia bat, nun saldu einen sortzen dela produktua. Jasangarritasunan puntxu bate bai dauka, ze erropa munduan estok asko sortzen da, diseinu berri bat ateratzen dugu, eta kiston kamiseta pila, bertzen bat saltzean, eta gero askotan pasatzea ez diala saltzen, ez da 4, igual, eta gelditzea etxen 100 kamisetakin. Eta guzti hori zer da, dirua geldirik eta materiala eta gauza asko.
Orduan, nik jarraitzen duten metodologia da, webgunean saltzen den modura, nik produzitu iten dut. Eta hola sortzen dut behar da eine, alperrikako produkturik gabe. Bueno, hemen ari gara, bainat Iraolarekin eta bere estrategiaren aldaketaren berri jakin nahi genuelako, urrian izan zen zure inflexio puntua eta jaun Andreok, bainatek bigarren kafe bat egin zuen. Alegia, dena birplanteatu zenuen, aurreko hori aztu gabe, ez, presente dagolako, baina dena ezabatu zenuen, Instagrametik. Konta iguzu hori nola izan zen. Bapatean, dena ezabatu zenuen, eta nolabait zerotik hasi zinen. Bai, nik pasan ditun 2 urte beste lan batekin partekatzen proiektua, ze, proiektuak behartzun diru iturri bat, finantziazio bat behartzun, orduan beste lan baneukan, eta ja aurreko urteko 2019ko ekainan erabaki nuen, kurtso berritik aurrea, 100% sartu behar nahi zontara, nire proiektura, ze bestela geldituko da hortxe. Ez bai, ez, erdipurdi, beti bezala, eta guztia jarri behar nuen proiektu hontan, eta ja urria hor iraian hasi nintzen lanketakin, oporrak hartu nituen aurretikan, eta ikusten nuen ordura arte indako guztia benetan garrantzitsua zala eta beharrezkoa proiektuak aurrera jarraitzeko, baino ja enun ikusten lotura bat hor segitzeko. Adibidez, nire Instagrameko argazkiak aurrekoak, esaten nuen, ez dit konbentzitzen. Hemen etapa berri baten sartu naiz baita nire bai, orduan bestera bateko gauza bat erakutsi behar, eta neukan guztia borratu nuen, argazki guztiak 300 piko zean, banan borratu nintuen denak. Banan. Eta hasi zen etapa berri bat, eta mentxe, no? Zuk markagintzan baduzu zer esana eta ibilbidea ere, bai? Markaren nortasunaren parte, edo nortasunari erreparatzen badiogu, hizkuntzak badu ere pixua, ez? Bai, noski. Nik euskaraz indet bizitza osoa, euskaraz ikasi dut, euskaraz iten lagunekin, familian, guztia euskaraz, eta nire proiektuak, konturatu nintzen, nire bizitzako proiektuak euskaraz izan bartzula. Beste hizkuntza batekin ari banitzen lanean, traizio moduko bat iten nahi nintzen ni sortu nindu nahi. Eta niretzako da funtsa, eta zaitzaizkit, nire Euskal Herri mailan jendea lotzea euskararekin, eta Euskal Herritik kanpore bai lotzea euskararekin, noski. Eta zuk aldaketa hau egin alizateko eta bar, egin dituzu ere bai beste markak aztertu. Gure edo bai. Sozialki dituzten jarrerak aztertu alegia. Ze antzeman duzu txikitasunaren, euskaldunaren txikitasunaren konplexu hori beti presente onda? Nik uste, aztertu eta aldetena ikusi detena, eta igual egongo dira marka txiki askoak euskara hutsean egiten dutena lana, eta ez ditut ezagutu, seguru. Baina bai ikusten dut orokorrean, euskara hutsean, ez dakit, gutxi itxiten dugu, eta ez dala nahikoa. Beti gabiltza euskara erdera biak nastuz, erdara beti ere bai hor presente, euskaraz ingo bagenu, ez gara inbeste, edo euskaraz bakarrik ingo bagenu, beti daola zerbait gehitzeko, eta niko ikusten dut. Eta nire bai egiten una hasieran, osike... Eta eredu izan behar zarela edo sentitzen duzu nola baitez? Pixka bat, ekintzara pasa edo... Bai, nahi inguruko jendeak esan zidan, euskara gutxian bakarrik oso radikala, binat. Nik uste, hola, eta esan, ni radikalismo puntxura noa, eta euskara gutxian ingo, eta listo. Eta ez ulertze ez dunak, interesatze bat zaio ulertzen saiatuko da. Seguro. Modernoa zari ginen lehen Ainhoa Marzoli galetu diogu, ez? Erakargarria den euskera, eta akaso atzerrian izango da, baina hemen moderno izaera hori oraindikan ez du lortu, ez? Edo zaila da. Zerk, zehazki? Euskarak berak diot. Ez dakit... Irudiak, edo zakit. Nik beti iruditzen zait gutxi etxiten daukaguna. Adibidez, anekdota txiki badakat, nik Arrasaten ikasi nun, eta bizi ginen Arizmendi ikastolan ondoan, eta beti unibertsitatea bidean umeekin kruzatze ginen, eta entzuten ditun beti umeak erderaz. Egunero erderaz, eta nire pixuke galetu nion. Jode, entzutek beti erderaz egitu, eta beak esan zian, behaintzat euskara ez te guaia. Behaintzat guaia erderadek.
Eta horre reflexio puntu bat, nola, guayismo puntu hortan ebai gizarteak erderara jotzen duen, ezta? Euskaraz ez da nahikoa, eta ikusten dut hori, gure hemen euskarakiko hemen leku askotan pasatzen dela hori. Baina nik atzerrian bizi izan du naiz, bai Italian eta bai Madrien bai, eta han euskaraz hitz egiten nunen bai lagun artean, ni beti esaten dut, sentitzen ditzen modernona. Ze, ez zigun inork ulertzen, denak oso arraro behatzen ziguten, eta, jode, desberdin puntu hori, ez ulertzeko puntu hori, nik hor erlazio oso sakona euskaraken. Ze ondo, bueno, jarrai dezala horrela orain zelan dituzu pendiente, zertan utziko zaitugu, ze badakigu webgunarekin lanpetuta zabiltzela. Bai, webgunea berria hainaiz lantzen, euskara utxean, eta karo nik proiektuan aurrekontuarez da aldana da, eta nik ez daukat gaitasunik teknologia enpresa bat kontratatzeko eta webgune guztia zerotik euskara ziteko, orduan beste hor nitzaile batzuen bidez lan hain bardet, eta orduan nahi naiz pixkanaka euskaratzen, hitzez hitz, esango genuke, ja hilabete eta gehiago damakit. Baina, bueno, esportzuak pena merezi izango du, eta gustora. Hitzez hitz, argazki. Segi. Bai. Gaur egun, adibidez, atzaizkit bera ez dala errentagarria. Osea, ez du ematen bizitzeko baina, igual errentagarria bai, baina bizitzeko baina ez du ematen. Eta egoera markena zaila dela, esango nuke zaila da. Nik serigrafia egiten dut eta beste negozioa dakal paraleloan, bestentzako lan egiten dut askore bai serigrafia munduan, eta horrek albidetzen du zatzezkit aurrera jutea. Baina zatzezkiten gati bakarri bazan, segurazki etzula aurrera jarraituko. Orduan, lana da kaulare bai egiteko sektore honetan, eta euskara gutxean indako proiektuen gatikan apostu bat inbar deula, eta jarraitu behar deula hor gogor, eta askotan behar diala beste negozio batzuk zurea hori aurrera emateko. Eta hontan da bien edo zini, animoak eta aurrera iteko. Oso ondo, hor utziko dugu, Beñat Iraola, bejonda izula, eskerrik asko. Animoak zuri ere. Hori da, animo, eta, bueno, nahi duenak ere bila dezala zatzaizkit, badituela hainbat bide, zure zerbitzu guztiak ezagutzeko. Ondo segi, placer bat eta beste bat arte. Aio. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Beñat. Eskerrik asko. Agur.